Neure alaba miarrez, zer dun horrela nigarrez, ire jauntziak eginik ziauden, urre gorriz eta zilarrez. Ire jauntziak eginik ziauden, urre gorriz eta zilarrez. Aita nuen saltzaile, ama diruen hartzaile, nere anaia Bernardo, moru herrira entregatzaile. Nere anaia Bernardo, moru herrira entregatzaile. Saldunen duen dirutan ere haunitzetan, neunek pisala urretan, ez ditako bikupeletan. Neunek pisala urretan, ez ditako bikupeletan. Neure alaba miarrez, zer dun horrela nigarrez, ire jauntziak eginik ziauden, urre gorriz eta zilarrez. Ire jauntziak eginik ziauden,